Ongi etorriak sutan ban ikusentzunezko kolektibora, ongi etorriak gure kaspa, saioaren bigarren bideo podcastera zer modu zirukote. Oso ondo, gogoekin ja. Ondo, bai aspaldi ez ginela, Bai. Hemen estudiotik pasa zer modu zaudete, Lan asko. Bai, bueno, tarteka ez, igo dugu zerbait ezta, gure kanalera. Bai. Kontatu guzu garazi. Ei. Zer igo dugu? Eta promozioa, urrengurako. Da, la promozioa. A ver, bueno, elkarrizketak ere burutzen ari gera, eta oaingoz nahiko ondo goaz. Arrakastatxo dudari gabe. Bai. Ezta? Bueno, arrakastatxu ez dakit baino elkarrizketa politiak atea dira, eta horrekin nila gustoa. Gaur ere, beste grabatu dugu, Bai, hori da, zuek urrengo astean ikusiko duzue. hori da. Eta lehenik eta behin, oraintxe, ari naiz ikusten hemen, gure lehenengo saioak izan zituen ikustaldiak, Statistics. eta egia esan katastrofe hutsa izan zen, lagunak, 119 ikustaldi, kendu 50 gureak izango direnak, guztira, Hori ere egia da. Baina haudena kondo gaude ja. Ya está. Nigatik horre Bai. ondo. nahiko, Atea itxi soberan. eta ja inorrez. Bai, Garazik egin zuen elkarrizketaren 700 ikustaldiak ez dituzu inondik inora nahi, ezta? Ez. Baino... Gaudenekin ni Hori da. Gauza ez da zenbat jendek ikusten du baizik eta gu ondo pasatzea. Eta guk ondo pasatzea nime dugu jazta. Aztu aurretik, eskerrak emateko tarte bat irikiko dugu, benetan eskerrek asko, Garaziren aitonari. Nola ditzen da zure aitona? Ai, Bueno, txalo bat, hori da, Aupa, txalo bat. Jose Luis Larrañaga. Mesedez. Eskerrik asko atxitxe, aitona Gure atxitxe, superfan boia da. Bai. YouTubeen, zenbat urte dauzka berak? Ba, ja, 70 pasa ditu. 70 bakarra. Bai, gaztea. Atxitxe da mama gaztea ditut nik, bai. Bueno, ba, hortxe da hasiko bil. gara. YouTube. Hasiko Venga. gara, bueno. Venga. Bai, aurrera, atxitxe aurrera. eskerrik asko. Eskerrik asko, hasi aurretik, azkar, saio laburregoak egingo ditugu. Ea 30 minututan sartzen dugun gaurko saioa. Olako Norberak- aurkezpenekin ezinezkoa da. Norberak 5 minutuko tartea izango du bere kontuak kontatzeko. Eta pasaden astean egin genuen alderantzizko ordena aplikatuko dugu. Ongi? Hori zeinek erabaki du, zuk Nik orai. erabaki dut. Oraintxe bertan, zuk. Markatu errasti, baina bideoak ordenean daude. Ordena. Eta ordena aurreko astekoa da. Bueno, ba, Aupa, Jule! tira, hemen ez dago. El verdadero sheriff. Ez dago improvisazioa, hemen dana prestatuta Ez dago. dago adirazpen askatasunik, guazen ba, nor hasio da, ni hasiko naiz orduan. Lehenengo. Bai, zu. Humore podcasta dugu gure kaspa saioa, baina tira, gaurkoa aipatu beharra genuen, Iruñean atzera bota dute Pirritx, Porrotx eta Marimototxen ikuskizuna. Bizi dantza ikuskizuna, hilaren 29an eskaintzekoak ziren baluarte antzokian, aurreko udalgobernuarekin maiatzean hitzartu zuten emanaldia. Fastistak. Eta orain UPNren gobernuak bertan bera utzi du antzezlana. Gainera gogoratu, aspaldian ere 2017 garren urtean, UPNek, Partido Popularrak, Interekonomiak berak ere salatu zituela Pirritx, Porrotx eta Horienekin? Marimototx, noski batasunaren edo etaren paiazuak zirela argudiatuta. Aiene Maria. Bai, ez dakita atzera guazen, aurrera guazen, Bilboko udalak ere paiazuei betoa ipini zien, haien ibilbide politikoa salatuz, eta, zoritxarrez, 2019 garren urte amaieran ere, bizi dugu horrelako egoera bat, ez dakit, zeiru itzizai zuen, oraindik jarraitzen dugu txirimirri eta txiribiton, PNV-ren paiazuak dira, besteak etarenak, oraindik jarraitzen aldu. Eta kaskarrago ibiliko gara, Baino- hauteskundeen emaitzak ikusita. Hau, okerrera joa. Baina nik hemen puntu bat utzen eta argi. Nik txirri txibiton PNV-nak ziela eta takolo Pirritx eta Porrotx bestaldekoak esan nahi dut. Hori nila eldutu nahi zenean jakinarazi diate edo jakindet. Baina txikia zeanean ez konturatzen ez zertaz. Azkenean, hau da garrantzitsuena. Erakuskizun hauetan,
ez da arlo politikorik lantzen. Bakarrik umeentzat eduki, atseginak ematen dira, eta hori da garrantzitsuena, eske hemendik ja dia gauzak ja nastea, eta hori ja da okerrena. Gaurkoan hain zuzen, hirukote honek, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx lagunek, komunikatu bat, plazaratu dute, komunikatu noski, irrifartxua, nahiz eta egoerazten bat ere irrifartxua esan bezala ikusi. Eskutitza, Porrotx! Irikiko dut! Ireki, bai! Bai, Agian olentzerorena izango da. Alamari Domingirena. Ara, txorizo planplona jatzen du. Oh, ez du hori jartzen. Lasainik irakurriko dut. No vengáis a Pamplona. Hay untamiento. Ara, zer esan nahi du horrek? Neri kriston Udalagintariek San Saturnino egunean baluarten genuen saioa bertan bera utzi dutela. Hori, konpota da. Kotxe kapota! Ez hori boikota da. Nekatzi! Kontua da, oraintxe bertan podcast hasi baino 5 minutu lehenago. Gure kabezerako medioan ikusi dudan notizia bat. Ok, diarion, Sánchez, ojo, última hora, Sánchez promete al PNV y a Bildu vía libre para la euskaldunización de Navarra a cambio del sí a la investidura. Hau da, ok, diarioren esanetan, bueno, baliteke oraindik ere, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx, Laster, Iruñako baluarten izatea, Navarra suma, bueno, Iruñako udaletik kanpo atera nahi dutelako mozio zensura batekin. Beraz, ez dakit. Ikusiko dugu. Ze txarto. Eske, Ez dago, ez dago ze esanik, osea, bakoitza daka bere ideologia, eta bueno, hortan, nik, ez dakat ze esarterik, bakoitzak nahi doa petxatzen du baino. Oain, Takolo Pirritx eta Porrotxek egin dutena. Takolo ez, Takolo aspaldi Ai, jubilatu. barkatu, nik 1998 naiz, barkatu. Oain dia Porrotx, Pirritx eta Mari Mototx. Pirritx, Porrotx eta Mari Mototx. Barkatu, Mari Mototx. Barkatu. Bueno, oain, hauek bakarri dutena da, umeak eta parritea, jazta, osea, ez da jo beste mezurik bilatu behar honi, Ez, baina, bueno, batzuek bilatzen diote. Ai, ama. Urrengo albistea, ez dakiz zein zan, Julen, freskatu ere ez gogoratzen, ze eduki ekarri ditu da. Bai. A ber, hau kontestu jarri behar da. Julenek esan dit, podcastaren aurretik, jode, hau ja eduki zarra da. Eduki zarra da, baina nire inguruan mintzat, oraindik jendeak ez zuen ezagutzen, eta, bueno... Zarra da, nik ere badakit, eta zarra da. Landerrek ez du ikusi. Landerrek ez du Ikusten bueno, un la vida Lander. moderna, baina jode, ni bideo hau ez dut ikusi, eta lehen zentzun dut, eta ikusi nahet, así que... Ikusten ikustera, besterik Eta gabe. bota pinua. Pero ¿cuándo, señor de izquierda? ¿Cuándo votó usted, señor de Señor izquierda? enfadica de izquierda. voté cuando la primera vez. ¿Pero cuándo? ¿Cuándo fue en el 82? Es que ha habido muchas. Cuando salió Felipe, yo voté ¿Y desde entonces? Y demostraba a todo el mundo lo que es la verdadera izquierda y yo ya me morí. Anguita, ¿no? Anguita, Yo Anguita. una vez en mi vida me movilicé. Ahí está, la verdadera izquierda. Cuidado con la abstención. Y la pregunta... Epa, ¿qué pasa ahí? Hostia, que se cae, que está borracho. ¿Pero qué hace? Hostia, que va a vomitar. ¿En serio? ¿Pero qué es esto? ¿Es una performance? Uy. Hostia, la verdadera izquierda. Hostia, la verdadera. Pero pues sí que va poco católico. Pero, tío. Ez, orain ¿Estás bien? Nola utzi zuen platoa, oraintxe jokatuko dugu. Hostia, no era tan mala imitación la mía. Natus pedidora tope. Ez, eta begira, oraintxe aurreratu pixka bideoa, bukerera... Odolok, zigor. Ez, bai, begira, hortxe. Ai, ama. Begira, zer nolako zartakteko... Zartakoa. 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 Oye, Zer, hostia. zartaketoa, ezin da. Zartatekoa. Bueno, Tu, nik ikusi nahi replay, osea... Jo, bai, loko. itxoi, eske gero dago, irudi batzuk ez dituzunak ekarri eta ez dakagu internet, así que ez ditugu jarri. Baina, kamera Que bat va a dago vomitar. hor fija, ¿En serio? Bai. eta dago justo ¿Pero qué es enfokatzen... esto? ¿Es una performance? Denbora Uy, osoan. uy, Beste Eta apur Hostia, la bat. irudi horiek berreskuratu dituzte eta pieza bat indute horrekin. Osea, da maravilloso. Begira, eske, Osea, kristonona. kristonona. egin zuten, benetan, hau etzelako... Bai, no, tipo hasi Eta- ditzea de repente super gaizki. Bai. Saiatzen da, Claro. ateatzen, A ver, baina... hau- Eta gero my platoan gosh. jarri dute, gero posteriori, lurrean dana... Hildakoa balitz Hori da. poliziaren bere entorno. Hori da, justo. Qué guapo. Bai, CSI, rollo, bai, Bueno, total. zutan ban
zuzenekoak egiten dituenean publikoarekin. Bueno, A ver, agian hori horrelako gerta zuzen. daiteke. Hori da agian, Edo gutako bati. gure aspirazio maksimoa, agian, mozkor batek gure kaspa etetea. Buah, hori izango zen la leche. O sea, eso es lo más, edo. El top de Bai. gure kaspa. Bueno, eta kolpez ari garela, guazen ikustera urrengo bideoa, laburra da, hau aste honetan pasada badakizu, CDR, Tsunami Democratic, ikusi, WWE. nolako, bueno, hau gainera, 60 piko, ez dakiz urte zituen, baina jubilatua da, begira, zer nolako... El mataleón. Bueno, en fin, ikusi. Begira. ¡Sopa! A ver. Le hace el Oso mataleón, de escuadra Y batik luego va a kaskoa eta ponerle, guztia. Te engancho, te Ai, reviento. ama. Begira, eta gainera lurrean ere bere bila dijoa, Ez dute topatu bideo osoa. Tipoia onda bizitza osoa, itxoiten momentua. Bizitza osoa preparatzen. O sea, el día que esté en el monte al lado del autocar, altura batean, salto ingoet, eta akatukoet. Esko oso hipnotikoa da, begira kasko eta guzti mozo de eskuadra. Toain gizon hori dun dago. Kartzelan ez da hongo, ez? Ba, ez dakit non egongo den. Komisarian, agian tortazo baietz. batzuk. Bueno, baliteke. Baliteke. Pero kolpeak izan dira azken asteatan. Bai. Barton Baina aldean. mundu osoan, Bai, Bolivia, mundu osoan ere Txilen bai. hor jarretzen dute. Bai, zoritxarrez bai. Nortzen urrengoa. Ni? Julen. Venga, Oh, yeah. zure txanda. A ver, itxoin, Piano. Bueno, Bueno. bai, jo, Bai. bota. A ver, ezagutzen duzu zer dan... A ver, euskeraz arnoa zen dudan, Giza kreditu txinatarra. Ez. Gizarte... A ver, nola esan? Gizarte kreditu txinatarra. Kreditu. Bai. Ez dakit Ez dakit Bueno. zer den hori. Ez. Ba, Txinan, hasi dira... Berez, da gauza bat, 2008an estatuak jarriko duena, baina, bueno, hasi dira froga batzuk egiten. Eta sistema bat da, zuk zure bizitzan depende ze gauza egiten dituzun, puntuak ematen dizkizute edo puntuak kentzen dizkizute. Hau da, Black Mirror. adibidez, Bai, ez da. odola ematen baduzu, fakturak egunean kobratzen, ordaintzen badituzu, horrelako gauzak, puntuak eskuratzen dituzu. Multa trafikoak badauzkazu, o jo que se, olako mobidak, puntuak kentzen dizkizute. Eta horren arabera, gauza batzuk lortu dituzu, edo ez, adibidez. Bankura zoazenean, kreditua ematen dizute interes bajuarekin. Edo ikastolara joaten zara, eta beka bat ematen dizute. Odola emateagatik eta mubida horiek? Zure zenbat depende, zenbat puntu dauzkazu. Puntu gutxi badauzkazu, ezin duzu adibidez bidaiatu trenean, abiadura handiko trenetan. Barkatu. Eta horrelako gauza. Jarriko dizuet bideo bat Rusia Today-koa, ez dara ez dago, hiritar baina... eredugarria izateko. Bai, Eta hori hori da, nun, berriro hori nun? Txinan. Txinan? Bai, a bere. Txinan egiten ez dutena. Madre mia. Boa. Ai, ama. Kreditu soziala implementatu Hori da. dute. Audio zego jetxita o... Bai, bueno, berez... Adibidez, hori... No pago las facturas, hori da. Odola ematen baduzu, sondo. Begira, gainera Txina egia da, kale guztiak kameraz betak daudela. Bai. Eta bai, inteligentzia artifizialarekin badakite, norde makoitza. Eta adibidez, igual farrago batean ez, osea, zaudeola askoran da Ez gero. dakit Txinan farrasko betako dute. Ai, igual ez dute botatzen, igual. Bai. Kriston pixagureakin, eta ez dago hor taberna, ez dago tal. Eta, bueno, jutezea, ora, naturara ez, zure beharrak eta asetzera. Eta, multa eritxe zaizu etxera, beti. Enbeste kamara egonda. Bueno, ez dakit hori. Hori da, thumb down. Hori da, puntuak entzun dizute. Eta hori, Eh, beneficios, rebajar las facturas, no sé qué, osea, eskenean, hori da, bizikletak edo kotxe elektrikoak alokatu nahi dituzunean, puntu asko dauzkazu, suposatzen da, zu, ez dakit, ona zarela, eta orduan ez dauzkazu gauza hori agatu behar. Osea, honi esker, hainbat laguntza sozial edo, ez, edo eskubide mugatuko zaizkie hiritarrei. Noski. Bai, hori da. Wow, Eta hemen dago, nafartar bat dagoela bizitzen Txinan, bai? dala youtuberra, dago eskonduta hango neska batekin, eta honen inguruko bideo bat egin du. Pizkata saltzen du. Berak esaten du, oso ondo dagoela, eta batez ere puntuak lortzen direla, gauzak AliExpresseko horri aldean erosita.
osea, puntu, Serio? gehiengo puntuak lortzen dituzu txinatarrak diren enpresetan. Alibaba eta horrelakoak, ezta? Gastua egiten. Oide. Orduan, eta, bueno, ikusi hau. Se te otorga una puntuación de 3 dígitos en función de la información Higo, personal que wow, ofrezcas. gaztelera zagoa. Lo normal es empezar Eta- con Eta dana konektatu alduzu, pues, bai, aplikazio batera, eta zure alokairua, gaza, ura, elektrizitatea, eta dana konektatzen da aplikazio Ai, berdinera. ama, ze bildurra, ze bildurra. duzu. Eske ze bildurra. Nik txinan nekan lagun bat, eta esaten zian izan, WhatsApp tipo bat, osea, WhatsApp antzeko gauza aplikazioa, eta hor pasatzen zizun sueldoa, jendea hitz egiteko, dirua ordaintzeko dena aplikazio batekin. Tximas. Ba, nahiko beldurgarria da, ez? Eta hain zuzen, azpimarratu nahiko Mirror, nuke, tío. hori da, Hori Black Mirrorrek Black zenbat Mirrorreko gauza aurreratu bai, dituen, bai. Bai, Ez bai. oteari da Black Mirror gizartean kalte handi bat egiten. Denak ikusi duzute Black Mirrorren azkeneko Ez dut ikusi, ez dut ikusi. Ah, bai, Eta- elegitzen zenuna hori o ez? Ez que, a ver, hori zan beste bat, hori zan Netflixeko beste bat, hori da beste movida bat. Eskartuko nuke gure kaspa podcasta spoiler gabeko gunea Barkatu, bale. Ez, baina, azkeneko denboraldian, niri batez ere, kapitulu batek, Ikusi, fija. kriston pila impactatu nindun, ea zuek ikuste ez zuten, eta Laikena? berdina, Laikena? Ez, Ah. bideojokuena, bakarrik hori esango dut. Mhm. Eta hortik aurrera zuek ikusi eta pentsatu. bakita. Baina kriston pila, osea, nire errealitatea perzibitzeko eta era, asko kuestionatu zuen, egia esan. Ez, osea, jendeak konparatzen du Black Mirrorreko azkenengo denboraldiko lehenengo kapitularekin, ez dakit ikusi duzuen. Ez. Da aplikazio bat daukazu eta depende zure harremana Bai, jendearekin. bai, ze Pero es que hoi da esaten like ematen dizu. Es que hoi da esaten nuna, Black Mirroren kapitulo bat da, hoi da. Hori. hortaz Eta ari orduan, zina. claro, eta Horrekin juten konparatzen da, dute hoi txinakoa, jakini, bai. me has atendido bien. Hori. Bai. Zuk ez, kenduko dizut. Taxistei, Eta ikusten da nola, egun txar batean, galdu dezakezu puntu Claro, guztia. harreman sozialak, ez? Hoi da, eta galtze duzu lana, galtze duzu dena. Aizu, laikez ari garela, zuei kendu aldizue Instagramek zuen like kopurua ikusteko. Ni ez naiz fijatu oraindik. Aleatorioki hasi da Nik ez Espainiar naiz estatuan hori edekentzen. Ah, bai? Eta bai, eta... A ber, nik egia esan ez ditut edukiak igotzen asko Instagramera, orduan ez dakit like edo ez like. Stories normal segitze dute. Bai, egia da Sutamanen Instagramean likeak kentzea ere ez digula sekulako kaltea egiko. ditugu. 3 edo 4 ditugu eta... bueno, momento spam, venga, jarraitu Sutaman. 3 edo 4. Jarraitu Zuek hiru eta ni batzutan emate diotela. Instagram, Sutan Twitter, gang. Facebook eta YouTube, noski. Bai. Sutan gang. Nahi ditugu hauek. A ber. Julen, baina zer da, Bueno, Julen. mesedez, Julen. Teknologia. Baina, Teknologia. Aizu, teknologia zari garela, Julen. Bai, bota. Nik Badugu teknologia entzun zerbait eta bakarrik horrez? dakat buruan teknologiaren gurua. Gurua. Segi. Mira, gauza kontatu behar nuen, baina 18 minutu daramatzagu. Lander ez garazi, venga, azka. Ni. Zuk bukatu ezu? Bai. Bueno, a ver, gaurkoa... Barkatu, Gaurkoan badakizuenik iragarkiak hartzen ditutela, pixkat parraiteko eta gauza horiek guztiak. Eta, bueno, hemen datorren lehengoa, pun. Ala, txinara berriz? Ez, txinara ez, hau, asko zebea, estatu batuak. Txoin. Baina nuen txina, Aukeran, Bueno, anteko parecido, a ver. Eman volumen, mese, volumen, bai, volumen. Scrunching and folding toilet paper. Finally, there's a better way. Comfort White, the sanitary paper extension arm and holder. The first improvement to toilet paper as we know it since the 1880s. It extends your reach a full 18 inches while it follows the contours of your body and comfortably cleans. It's as easy to use as a shower. ipurdiko zulotik sartutako, The tissue drops right into the toilet. Es que me dago gaina. Toilet paper is really archaic and disgusting. The comfort wipe is a modern Baina, solution. hemen, That's right. dagoren Never arte, touch hemen, another dirty toilet tissue. Being a big guy certainly has its advantages Aurrera bota. and its Baina, disadvantages. eske dago azkeneko esan bat. Eundaka urte, ipurdia eskuekin garbitzen eta hemen dator benetako soluzioa. Getting in and out of the tub, getting maravilloso. Hori bai, Eta bakarrik $20 Just pay separate shipping and handling. It's the assist. Eta bada ez Eta bada, hori da regalo, ipurdia garbitu ondoren. Bentosakin. Bueno, eta dator bigarren iragarkia, pan.
Eta hori, noski estatu batutakoa da. 100 million Americans keep guns in their homes for protection. The Second Amendment to the Constitution guarantees all Americans the right to keep and bear arms. Arms must be accessible. The patented backup gun rack keeps your shotgun at your bedside and is easily hidden by blankets and sheets. The patented backup device slides easily between your mattress and body spray and mounts your shotgun flush at your bedside, enabling access to your shotgun while in the lying position in your bed. For only $39.95, you can own the backup to make your guns accessible to you when you need them, yet hidden and out of the way when you don't. For only $39.95, you'll get the valuable time that may be needed to adequately protect you and your home. It's the smartest money you'll spend in your life. Get up now. Estaria izanezula, licentzia Guardia Zibilea, eta ateako zea lizentziakin. Bai, egia da, iztarian kontua zuzait. Hau ez da oso garesti, Eta gaina igual, oean zaude zure bikotarekin txortan, eta de repente oinarekin maten duzu, POP! Zuek erosiko zenuten hori? Nik eskopeta bai, baino... Nerik ez da erkutxo egite zaite. Ez dakit... Osa, nire superparanoika gaina, osa, etxean, en plan, soinu arraro bat entzuten emaez, jana horra alerta... Bai, oso beldurtia zera. Ni kristona. Bai, osa, gaina nire pentsatutenak hori, soinu arraro bat entzuten dut, eta zaitet, hobeto igual, geratzen ez geldirik, manta azpian, eta de puta madre. Eta gero izterdi patxetan, en plan, bildurrez. Baina badakizu zergatik duko zen beldurra, ez da? Zeba. Ez zera koitatxo eta matxorekin bizi. Gainontzekoa bezala. Ba, nik esango dizuet. Nik esango dizuet gauza bat. Bueno, Julen erdizka. Zer erdizka? Julen nota bizi itatxo eta matxorekin, ez da? Barkatu, nola ez zerela bizi. Atzo nun egin zenuen loba. Nere gurason etxean, baina bisita moduan. Niko aprobetxatuko ez da bola jende asko ikuste, baina nik oe ondoan badakat linterna, katana, eta... Katana da, Bada espada. Norbait okurritzen bazaio. Ze gertatzen da zure herrian, horrelako tramankuloak behar izateko. Nik esperientzia txar bat eukinun behin Palentzian eukitzeagatik navaja suiza bat, Guardia Zibilarekin, baina hau beste batean kontatuko dut. Bai, oraintxe gogoratu naiz, bai, hau agian azta publikoki. Bueno, indultua jaso zenuen, Ez, niri pena manien eta santetena neska etxea jun, eta ni bai, bani joata. 23 minutu, Lander. Zure garaia da, zure txanda iritsi da. Zekare gaur. Txuleta bagat, eman pause, mesedez? Bai. Txuleta. Ja, zuzenean ikusi. Bai, begira, baina utzi pause. Barkatu. Ordun, gaurko sekzioa dituko bi aldeak, ez da Instagrameko mierdak, bale? Be aldeak? Bi aldeak. Vale. Baina, bueno, gurekas... Bi, bueno, inglesez bai, bi aldeak. Ordun, hor ikustegu gizon bat. Vale, zein da gizon hoi Diego Zigala. Vale, 50 urteko flamenko abeslaria. Bakarrik 50? Bai. Izorra izona. Hombre, bere bizitza latza izan da. Vale, bi berezitasun. Bitxitasun, a ber, nazionalitatea. Bitxitasun? Beitu Lander, prestatu du programa. Bai, prestatu egin du. Ez que, haitu. Garamat, bi aste lanin gabe. Denbora egiet. Osa, kafetarretan hau besta prestatu. Ez, hau prestatu dut txian gauian, en plan, guazen preparatzea guai ondo. 2014 aurrea, bakizuten nungoa den Diego Zigala. Ez nuke esango, Andaluza? República Dominicana, izasuna. Zergatik? Hori galditu jozu berari. Vale. Diruagatik, seguro den. Seguramente. Han, ibatala gutxago da. Seguramente, nik hori pentsatu bet bai. Izena, Diego, jarri zioten... a ver, dakoatela apuntatuta. Ezakit. Preparate baino ez dira, tu. Orduan, simaz, bataiatze harrian zeuden hor bataiatzen, eta bere aita eta osaba artean ukizuten liskarra eta Diego ditu zioten. Vale, eta gero, Zigalana, da, ez dakik guz da Kamaronen jarri zion, o Losada anaia jarri zioten. Tiempo, Zigala da bere izen ofiziala? Ez que hor txan, a verdad, Diego Zigala. Claro, baina uste... Zigala da apodo. Artistikoa. Baina bakizuten nola ditzen dan? Nola ditzen? Ramon. Diego Zigala Ramon deitzen da, sin más. Hoi da bitzen da, sin más. Oso ondo, batxalo ba Ramon entzako. Hau ba Ramon! Usted dela Ramon Jiménez Salazar, olako zoze. Begira. Jo, ni benetan eske... Bira argazkiak mesedez, aurrea. Bai.
Txak, pixka da horrengo argazia. Oi, jazta honekin. Hautan, nahi nik ustea, bestia en plan superdotore eta logo realitatea. Vale, aurrea mesedez. Amazonetik eskatzen duzunean eta... Eta bueno... Total, bai. Hau da, alde bat. Vale, aurrea mesedez pixkat. Ze estampatu dauka. Hau zer da, urrengoa bideoa, mesedez. Alkandora. Urrengo bideoa? Bai. Edo argazkia. Euskalbi. Euskalbi! Volvemos en 5 minutos. Nik ez daukat metalikorik, Vale, ya pago. Ja, nik ere ez. Eta tarte honen ostean iritsi da Lander gure afariarekin. Justo nere sekzioan, tío. Wow, kea dario da, Bai, baina hemen utxuko ditugu. Bai, bueno, bukatuko dugu, mira, ingo dugu zabat, bukatuko dugu podcasta. Bai, 27 minutuan, Venga, aurrea, gerta da, ber, jagatu inez, venga, bideoak, mesedez, bideoak. Bideoa, bai. Kosea dakala, bideoa. Bira, entzun. Hau da, bueno, indet mini bideo bat, de cara A del Cigala. Kendudet Pablo Motosi denbora guztian. Vale, oso. O sea, ez dauka kontesturik, da cortes, en plan... Out of context. Oida. Bien más a gusto con municipal poniendo multas. Muchas veces me siento como Tom Hanks en El náufrago. Las palmeras son tan altas que tienes que tener cuidado. Porque si te cae un coco, te parte el coco. Estamos todos cantando. Y venía uno a darme el coñazo. Y venía y hasta que hago así, un ristra en manos, servilleta atrás. Y cuando yo hago así ya y lo miro, digo, ¿lo harás? Digo, ¡atrás! Se meten conmigo. Me ven y dicen, oiga usted, Aqua, venga usted para acá. Digo, por, no sé, ven. Parado estoy. En los Stays. Los Stays. A ver, pues hau nik ustez, pues, drogen o drogen abusua, ez dakit hortzeon drogado, baina, bueno, bat zitun arazoak drogekin, eta, bueno, egon da Zigala, benetan gaizki, pues, drogen esuntuakin, eta horrek eramate digu urrengo aldera. Jarriazu, mesedez, urrengo bideoa, mesedez. Osa, Melendiren antzera... Ez urrengoa, hau jarriazu gaixi ordena, vale? Hau, bira. Ba. Entzungo duzu letra, mesedez. Soledad. Fue una noche sin estrella, cuando al irte me dejaste tanta pena y tanto mal. Ay, soledad, desde el día que te fuiste y en el pueblo solo existe un silencio conventual. OTR. OTR. Onderreko remateu. Eta hori noiz dago berriro, Lander? Zein kopiatu du hori, baina bueno. Ez dakigu, hor aldaketa daude. Eta zergatik, entzun dezuta bestia, ez da? Soledad, desde que te has ido, bla, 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 eta hortik, oain urrengo bideoa. Lander. Lander zorabiaturik nauzu, Ota pinue. ¿Se puede sobrevivir después de perder al amor de su vida? Diego El Cigala se enteró de la muerte de su inseparable esposa Amparo Fernández justo antes de ofrecer un concierto en Los Ángeles, California, en agosto del año pasado. ¿Quién fue Amparo Fernández para ti? Fue todo, y seguirá siendo todo, por toda la eternidad. Amparo fue lo más bonito que me pasó en mi vida. Me dio 2 hijos maravillosos. Hor daude, nere sekzioaren bi aldeak, eskerrik asko. Oi, ze polita, Lander, ze polita, benetan. Oso unkigarria, Bai, unkigarria batez ere, Landerrek bere sekzioa prestatu. Baina, bueno, programa bukatzeko.
Bai. Ez da dena bideo txorrak ez da, no? Bizitzari... Seriotasuna. Noski baiet. Gu bezala, gu pertsona serio gara, eta ona gure alderik... Politena eta... Humanoena. Ze moñoño. Eta hauze, promo. Venga, bukara! Ez dute ordaindu, tapatu promoa. Bukatuko dugu, ja, mesedez, kriston... Gozia katela. Venga, jo. Bueno, 2 minutuko atzerapenarekin... Ya está, bukatu dugu. Vale. Urrengo astean... Vale, venga, agur, ala. Agur? Agur, jarraitu zutaman. Venga, agur, eta animatu zaitezen zuen ere hemen irratxo. Altera,